Kaixo, hurrengo bideoan askotan galdetzen duten gauza bat nola kalkulatu egin behar da ikusiko dugu. Ihes abiadura. Ihes abiadura gravitazio erakarpenetik kanpo geratzeko behar den abiadura da. Badakigu eremua masa batek sortua dela eta nabargarria dela espazioaren eskualde batean. Eskualde horretatik kanpo ez da nabargarria eta orduan energia mekanikoa izango da handiago edo berdin zero. Handiago edo berdin zero baldin bada energia mekanikoa, gogoratu energia mekanikoa, energia zinetikoa gehi energia potentziala dela, bat zati bi, masa, abiadura karratura ken G, masa handia bider masa txikia zati R, handiago edo berdin zero baldin bada, masa kenduko ditugu, eta abiadura da, ebatxe baldoguna, bi G, M zati R, karratu. Hau izango da, ihes abiadura. Orduan, ihes abiadura konstantearen eremua sortzen duen masaren eta masa hori daukan gorputzaren zentroarekiko distantzaren araberakoa izango da. Ihes abiadura, gravitazio erakarpenetik kanpo geratzeko behar den abiadura, erakarpen horretatik kanpo esan nahi du eremutik kanpo gaudela eta eremutik kanpo egoteko energia mekaniko hori eduki behar dugu. Orduan eman behar zaion abiadura, azken finean energia potentziala posizioaren araberakoa baita, eta abiadura ematen bat diogu gero eta urrunago gaude eta orduan atera gaitezke eremu horretatik. Ihes abiadura, ariketa askotan galdetuko digute, eta beti justifikatu behar dugu erabiltzen dugula hau. Ez jarri zuzenean formula. Jarri hau, esalditxo bat azalduz, eta gero, matematika oso simplea eginda, ateratzen dugu formula. Venga!